Ia harin egiten duten, pentsaudo programak eta 4 astetan banatzea lehen asteko hau izango zen, bai? Orduan, ni ertin manitzen manipuletan, baina pentsaudo luzeago ingo dala bideoa eta ez dut nahi, bai? Orduan, gero ez badozu ulertzen edo, foroetan hitz egiten dugu, bai? Lehengo egunean ezagutu behar ditu, regletak ezagutu behar dituzte, orduan horretarako, jolasa, beti izaten duguna, plantilla desberdinak daude puzleak egiteko, eraikuntzak, aurkezpena egiten da regletei, ikusiko dozuen moduan ikastaroan zehar edo ikusi dozuen moduan hasierako puntuetan, ezta? Baldin badauko zuen galderarik edo honien inguruan, foroan ipiniko ditugu hainbat gauza, bai? Okurritzen jatuko zenak lehengo egunerako. Bigarren egunean ingo duguna da, inbehar ditxuna da principio de unicidad edo hori erabilizta, hau da, regleta bakoitza, ia zenbaki den astartu behar dabe, eta memoriz hauen behar dabe, bai? Orduan, zuk esaten dutzasuna bakarrik da, hau dala bata, eta hori bata baldin bada beste guztien arteko erlazioak topa behar dabela. Beti bezala, Brunnerren pausuak izango zan gero olakotxe kuadrikuletan margotzea. Bai? Eta gero, kuadrikula horietan margotuta gero, nahi badozue, mota honetakoak eman aldotzazue. Eta hor ikusten da moduan, gainean zenbakixa idatzitza doia. Bai? Eta gero, azkenengo pausua izango litzakeena izango zen, jasaiagoa dana, baina, hau da jakitzeko batez be, zenbaki bakoitza, kolore bakoitza zenbaki dan. Hemen ondoan ipini barko zen duten, bat gehi bat, berdin bi. Bai? Hori betrebetzia be ondo dau. Gero, ingo duguna da, deskomposatu ingo ditugu, edo paretak ingo ditugu, edo sortu ingo ditugu zenbakiak. Ze zenbaki sortuko ditugu, 3. egunean, barkatu, hemen 3 ipintzen dago. Nik komendatzen dut bostera arte izan aldala, bai? 3, 4 eta 5. Hemen ikusten dozue, hau da egurrezkoa eta hau da plastikozkoa, eta kolorea batzutan aldatu iten dela, baina, horretarako ipini dutzu eto horbe, bai. Beti bezala, beti paretak esaten dutzazu egiteko berak nahi dabe moduan. Karo, zenbaki txikiekin pareta oso luzeak ez diertengo, bai? Baina, lehengo paretakin. Gero ja esaten dana restringido, zuk ja esaten dutzazu. Badibidez, bata erabili barik, bia erabili barik, bi regleta erabilita bakarrik, zuri okurritzen jatzun restrinzioak ipintzen dutzazuz. Edo, restrinzioak. Gero bigarren pausua, beti bezala. Hori, margotu imiadara kuadrikuletan, bai? Eta gero, hizkuntza matematikora pasau beharko gendun, bai? Orduan, hemen hartuko nire erretelkia, momentutxo baten, barkatu mobitzen baldin bada, eta ingo ginuan. Hemen bata, margotu, tamen 3, tamen bata, tamen 3. Eta gero, hizkuntza matematikora, pasatzen baginuan, hau ipini beharko gendun aurrean, bai? Gero, 4. egunean, ingo dugu, berdina 10 arte. Ez dut horripini, bai? Baina berdina. Karo, gero horrek guztiak buruz ikasi biadia, baina lehengo aztertu ingo ditugu. Eta gero, 5. egunean, ingo duguna da eskilara sortu. Zelan sortuko dugu eskilara? Ez dutza gu eman da, badakizue beti izaten dugu, intuizioz, ataratzen da eskilara, baina gauzie da, jumbia garela esaten adibidez. Hartu horia. Ze zenbaki da? 5, bale. Eta hartu marroia. Ze zenbaki da? 8. Bale, horia baino txikixegoa da bat hartu. Aztu aldot, hau. Bai, karume baketza jongo da bere komposizioa egiten. Bai, hori pixka zaila da ze kontrola hori behar dituzu, ezta? Oin esan aldozu, badaikozu bateron bat gorriatoriaren artean? Begiratu, bai? Eta holan eskiara jongo ginen egiten. Hemen olako motatako fitxak be oso ondo datoz etortzea. Kompleta la regleta kolorea, baina behin egin da gero hori. Bai? Eta oso importantia da, zentzu honetan aurkeztia regletak, baina zentzu honetan be bai. Zentzu desberdinetan. Bai? Eta gero, ikusten dozuen moduan, hemen ipini dut asterisko bat, eta hemen ere. Zergaitik, horrek izango zirelako asteburuan errepikatu beharko zituzten ekintzak etxean. Hori da lehengo astea.